Ongi etorriak izan zaitezte, arratsalde on guztioi. Orain eta hemen, Euskal Astea hasten dugu, Euskal Musika, Dantza eta Bertsolarien Errezitaldiaren Astea. Zer daukagu, nork eratzen duen hau, ba, Leizala Fundazioak, baita Eusko Jaurlaritzak eta Deiaren laguntzarekin hemen gaude. Euskal Aste honetan hasteko gurekin San Antonioko abesbatza, San Antonio Iralabarriko abesbatza dugu. Sortu 1988 sortu ziren Maite Zugatzagak eta Jordi Albaredaren eskutik. Eta sortu ziren eta gaur arte ba oso kontzertu garrantzitsuak eman dituzte munduan zehar egon dira, adibidez Andorran, Leridan, gurean, baina hemetik kanpo baita Labainan egon dira, Parisen, Florentzian, Pragan, mundu guztian zehar eraman dute gure kantak, Bilboko kantak, eta Bilboko ba nik esango nuke garrantzienetariko bat dela beraien abesbatza. Baina horretarako txalo bero batekin hartuko ditugu, hemen hurbiltzera joango dira, eta ni bitartean kontatuko dizuet zer abestuko duten. Lehendabizi, Txanton, Piperi, Zapirainen abestia. Gero, Nerea izango zen, Artze eta Mikel Aboaren arteko konposaketa, eta konponketak Javier Bustok egina. Zatozte mesedez, txalo batekin hartuko ditugu. Baita Oskorrik hain famatu egin zuen Isil-isilik dago abestia entzungo dugu. Maite Txumia, Francisco Alonso Maixuaren Maite Txumia. Pianoan Eda Zabo izango dugu. Eta beraien zuzendaria den Maite Zugatzagak zuzenduko ditu.
Eskerrik asko gurekin egotearren eta zoragarria izan da hauek entzutea. Segidan gurekin Beti Jai Alai Dantza Taldea. Beti Jai Alai Dantza Taldea basurtun sortu zen 1978 garrenean. Urte horretatik aurrera dantza tradizionala eta oroar euskal kultura bultzatu eta ezagutarazi ditu. Bere helburu nagusia beti izan da Euskal Herri osoko dantzak leialki islatzea eta eraberean baita ikerketa lan garrantzitsua egin du bere lorpen nagusietako bat Begoñako ezpata dantza eta aurreskoa berreskuratzea eta birsortzea izan da. Dena den orain entzungo duguna ikusiko duguna hobe izan da Lekeitioko Andreen aurreskua edo eguzki dantza izango da. Antzina, dantza hau Lekeition egiten zen San Joan egunean, hau da, ekainaren 24an. Egun horretan, Andreen aurreskua edo eguzki dantza deitzen zen, emakumeen soka dantza bat egiten zelako, eta han emakumeek ritualki egunean hiru aldiz egiten zuten. Egun sentian, hau da, albakoan,
eguerdian, mesa ostean, eta iluntzean, errosario ostean, tonu eta forma desberdineko mantoiekin. Hortaz, guazen ikustera, eguzkiaren dantza, edo Lekeitioko emakumeen aurreskua zuekin. Zoragarri izan da, ez bakarritantza baita beraien janskerak ere, ez da? Ba, ikerketa lan izugarri baten ondorioz hori lortu dute eta lortzen ari dira oraindik ere beti jai alai dantza taldea. Segidan, Oinazez tituloko
abesti bat entzungo dugu. Herrikanta tradizional baten doinua edertasun eta sinpletasun liluragarri baz jotzen du bere doinuan. Bere harmonizazioa eleberria da, baina lerroari egokia. Virtuosismo tradizionalarekin zerikusirik ez duen zailtasun pianistikoak aurkezten ditu. Eta bertan hainbat estilo eragin aurkitu arren, kompositorearen zigilu pertsonalari eta euskal folklorearen porfilari eutzen dio. Eta zein da, komposatzaile hau, ba, Aita Donostia. Eta beraien, berak idatziriko euskal preludioetariko bat entzugo dugu, oinaz izenekoa. Pianoan Maria Soliniz izango dugu, magistaritza musikala eta gorengo graduetako piano eta solfeoko irakaslea dena. Txalo bero bat berarentzat. Segidan Birigarroa, Isidro Ansorenaren Birigarroa. Birigarroa diote Gipuzko aldetik, hemen Bizkaian Biragarroa deitzen diogu txoritxo hori. Nola datorren historioa, ba kontatuko dizuet behin, ba gaztetan Ansorena jauna eiztan joan eta ikusi eban Biragarro bat. Tiro emateko preste egon zan, baina ez hitzaion eman. Zergatik, ba egaz hasi zelako. Ordun bere buruan han Biragarroaren historia eduki zuen eta berak edatu zuen Biragarroaren abesti hau. Berarentzat maitatuenetariko bata. Eta oraingoan gurekin txistura Urtzi Leginetxe eta pianoan Maria Soliniz izango ditugu. Txalo bero. Thank you.
Maria Solinisek, entzun duzuten ez, goxo-goxo jotzen du pianoa, baina urtzik eginduen atxistuerekin liluratzeko modukoa izan da. Segidan, gurekin Kenny Orue eta Loli Rubio ditugu Bizkaiko Arte Elkartekoak. Beraiek olerki esatariak dira eta idazleak baita. Eta beraien olerkiak oraintxe entzugo ditugu. Mesedez, txalotu itzazue. Liburu Arri eta Erre, Gabriel Aresti. Beti esanen dut egia. Nire ahoktik ez da itxik aterako, egin ez dena. Espainiak apurtuko zaitik, hortzak eroriko zaizkik. Min ebakiko didate, baina nit, ez dut gezurrik esanen eta inoz, nire juramentua hautsirik zit, gezur bat badiot, izanen da. Eguzkia ilundu ez tadin. Arrozak horriren bat irabaz desan, krabelinak usain gal ezazten, aurra beti ditiaz goza da edin, edo dontxellari, edo birgin dade joan dakio nobleziaz. Zorrotxako portuan aldarrika. Aleman barkua atrakutu da Zorrotxan. Zimentua dakar 100 kiloko sakoetan. Bien bitartean, Anton eta Gilen zeuden zerrarekin. Tronko, ura, erdibitzen, sokarekin. Ez dago kablerik, bestela, tira eta tira, orain Anton, gero Gilen. Ez naiz hilen, Gilen, eme euskaraz, taan erderaz, birao egiten zuen. Oker bideak espaikietai mintxarekik, berdin tratatzen baitu erdalduna eta euskalduna. Arbolaren neurriak haunituen, antiojoak ustitzen zitzazkidean, jamak gauean pentsatu zuen errekara, naiz error nitxela, eta esan nuen beti paratuko naiz gizonaren alde, Gilen, Anton. Itxul ezazue, dekirmen uribe. Itxul ezazue, eta egoaizeak eramango nagoen egunean. Itxul ezazue, enegorpua sorterrira, ehortzi itxazertzeko, adizkideen hilobian, gogo honeko gehen desinguraturik, arrantzalearekin, drogazalearekin, idazlearekin. Ez eman hautatzeko, ez eman hautatzeko itsasoa eta lehorraren artean, gustura bizi nahi itsas labarrean,
haizea mugitzen duen zinta beltza honetan, gizandi erratu bati erotiko ile luze honetan. Itxasoarena maite dut betesede bihotza. Inoa aur handi baten abilefezain. Orain temoso, orain ezinezko badazia marrasten. Lehorraren aberriz, esku handi horiak ditu gogokoen. Ez eman altatzeko itxasoa eta lehorraren artean. Badakiari fin bat dela nire bizilekua. Baina itxasoarekin bakarri galduko nintzateke. Lehorrarekin ito. Ez eman hautatzeko hemen goratuko naiz. Olatu berde eta mendi urdinen artean. Denetarik daukagu Euskal Aste honetan, eta gainera Euskara zoriondu egin behar dugu. Azken egunotan, nolabaiteko ofizialtasuna eman diote emetik kanpo. Edo gutxienez beste hizkuntzekin berdintasun bat lortu du. Eta bestalde batetik, ba, aurkikuntza izugarria irulegin egin dena, eskuarekin, ez da? Hortaz, gure Euskara zoriendu egin behar dugu. Eta nola zoriontzen dugu guk aste honetan? Ba, gure kulturarekin. Oraingoan, lau teilatu abestia entzungo dugu. Bai, oso bertsio originala eta polit batekin. Ez dakitak izuten, baina lau teilatu Juan Carlos Pérezek komposatu eta baita abestu egin zuen, Itoiz taldean zegoenean. Hau izan zen, beraien abesti ospetsuenetariko bat, eta kontatzen duena da, ba, gazte amodio baten historioa, ez da? Oraingoan, Sandra Rodríguez Sanen ahotsean entzungo dugu. Txalo dara, Sandra. Zure koloreak entzendute. La
kontu edo zein erriko jasetan. Beti Jai Alai Dantza taldeak hor dihardu gure kulturan murgiltzen, ikerketa munduan murgiltzen, eta orain ikusiko dugu Gipuzkoako dantza zikloko dantzatzeko bat da. Brokel dantza izenekoa. Dantza hauek exigentzia tekniko eta solemnitate handikoak dira. Hasiera batean, agurra edo erreberentzia aldaren nagusian dantzatzen zen, eliza batean egiten zenean edo emakumeen omenez dantzariek, antzina gizonezkoek, hain zuzen, soka dantzan dantzatzen zutenean. Gaur egun pertsona ospetsuak omentzeko eta ekitaldi garrantzitsuenetan erabiltzen dira. Hortaz, agurra, beti Jai Alai dantza taldearekin.
zoragarri, ez da? Nola agurtu gaituzten, eh? Eselentzia guztiarekin gainera. Orain berriz ere ahotsa, pianoa eta dantza izango ditugu alde batetik, hain ezaguna eta ospetsua den ilargia kentzazpi taldearekin izango dugu. Izpide eta horrekin, ba Sandra Rodriguezanen ahotsa alde batetik, pianoan Maria Soliniz izango dugu, eta dantza eta koreografia lanetan Alejandra Sancho, Bera Ruse, Carrés Ballet Eskolako partaidea dena. Hortaz, txalo bero bat beraientzat. Gaurko ekitaldi honetan denetari daukagu, lehengoa, gaurkoa, antzinekoa eta denetarik daukagu. Orain segidan beti jai alai taldea izango dugu gurekin berriro eta dantzatuko dutena orripekoa, lehendabizi eta gero arina. Mesedez, berriz ere, txalotu izan ditzagun.
Eta eskertu nahi ditugu berriz ere, pianoan Maria Soliniz eta txistuan Urtzi Leginetxek egindako lanari. Eskerrik asko behioi, eta ja azken txampan gaude errezitaldi honetako euskal musika eta dantza errezitaldi honetako azken txampan. Eta bukatzeko ahots zoragarriak ditugu berriz ere Iralabarriko Antonio Deunaren abesbatza. Orain, baga, biga, iga, bakearen aldeko aroa Mikel Laboak eginiko abeste honekin agurtuko zaituztegu. Eskerrik asko gurekin egotearren, mesedez, segi euskara munduan murgilduta, segi euskaraz hitz egiten eta segi euskara bultzatzen. Eskerrik asko gurekin egotearren. Bizitzetan, bakea gure herrietan, bakea munduan. Inungo herri hizkuntza, arrazakin zer ikusirik ez dagoan, zorioneko bake hori begirun maitasuneta. Uler hemenezko bake, bake, bake hori, bere biziko eran ikusten eta. Zoriontzu egiten, egiten gaituen,
bake, bake hori, bake hori tiauna, ez bardin izango, litzateke dena, egunero sortuko, litzateke hortzadarra. Behar bada gure bihotzetan, mila kolorez jantzirik inguruan, zer bitxoran beste, bide kabekeria. Ta laguni buzu, laguni lauko, zentzo izaten, bakearen alde jokatzen, baina razoieta, baitasunaren arian, garrat eta gozotu gabeko, burukalari izanik. Ta hona zendo eta, dator egin gaitzazu, zenun artean ta epe, laburrean izan daigu. Bakea tionga, bakea gure bizitzetan, sakea gure